Arratsaldeon lagunok, gaur ere Euskal City saioan bi konbidatu euskaldun izango ditugu. Euskararekin izandako esperientziak kontatzeaz gain, haien herriko enbaxadore bezala ere etorriko dira. Hau da, bi herriak bizitatzera edo ezagutzera joateko konbentzitu beharko digute. Erronka polita izan arren, ez dut uste gu konbentzitzeko oso zaila esango dutenik. Gaurko konbidatuak ezagutu nahi dituzue? Kaixo. Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz? Oso, ongitazu? Ongi. Bueno, ber kontatu, nor zaitugu? Adur Burgete naiz. Eta nondik zatoz? Irunberritik, Nafarroako ekialdetik. Bai, eta Irunberri, bueno, Euskararen foru lege ditxos horren arabera, eremun ez euskaldunean dago, kokatuta, ez da? Hoi da. Baina ikastola bat baduzue. Hoi da. Gaina osasuntxua den ikastola bat. Bai, oso ongi. Eta nabaritzen da, bueno, ikastola hori dela medio, igual euskal komunitatean ditu dela? Bai. Osea, askoz ere ume gehiago daude ikastolan matrikulatuak, eskolan baino. Eta hori, behar bada egunerokoan euskaraz hitz egiteko garaian ez da asko nabaritzen, baina, bueno, hor dagoen datu bat da. Baina, bueno, pixkanaka, ez ari gara. Hori da importantena, beraz. Bueno, ondare inmaterialaren bilketaren enpresa batean aritzen zara. Hoi da. Bale, azalduko diguzu, mesedez, zertan datza zure lana? Bale, enpresa ditzen da Labrit Multimedia. Bai. Da hori testigantzak, memoria, azkenean kultura eta ondarez materialekin erlazionatuta dagoen gai guztiekin lan egiten dugu. Ni gehien bat joaten naiz Nafarroako herri ezberdinetara, Nabartxibo proiektuaren barnean, jende helduari elkarrizketak egitea, nola bizi ziren lehengo kontuak, lehengo testigantzak kontatzeko. Orduan, euskararekin lotura dauka zure lanak? Zonalde euskaldunean bai. Bale. Zonalde euskaldunean ondare bezala, ez? Hoi da. Azkenean, Nafarroan daukagun ondarez material garrantzitsuena euskara da. Bueno, nire ustez. Bai. Bueno, hemen euskaraz egiteko aukera izango duzu, eta horretarako solas lagun bat beharko duzu. Vale. Aber norden. Esa zaitez, mesedez. Eskerrik asko. Ni izena Adur da. Irunberrikoa naiz. 25 urte bete nituen otsailean. Ondarez materialen bilketan aritzen den enpresa batean nabil. Euskaldun zaharra. Aldudanarekin, familian amarekin, arrebaekin, lanean, klasean, adibidez nire lagunekin. Jakin badakite, baina kosta egiten da. Zukan, dakidan bakarrian. Batua bakarrik. Ez. Tamalez ez. Jepa, arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz? Ongitazu. Nor zara zu? Bueno, ni Mikel naiz. Eta nondik zatoz? Itxundik handu naiz. Itxuren, badakizu Malerrekako hainbat lagun etorri zaretela saio honetara? Baten berri izan dut bino. Badakizu, oso animatua zarete, zuek? Lotxatik ere bai, Bueno, zertan egiten duzu lan? Bueno, momentu honetan historia proiektu batek egin izlanian, baina berez logibide bezala irakasle izan nahiko nuke. Eta euskeraz egiten dituzu lanak edo? Bai, bueno, proiektua berez erdaraz eta gazteleraz izan beharko luke, baina printzipioz euskaraz egin izlanian momentu. Badale. Eta nolako solasaldiak dituzu gustoko? Nik esango nuke, igual aurre iritzia da, baina historialaria izan da, oso solasbide sakonak, erreflexiboak edo lakoak. Bai, friki xamarra gara historialariak eta, pixko luzatzen gara konversazioetan. Bale, tokatu zaizun solas lagunarekin, nik uste dut, amankomunean gauza asko badituzuela,
A ber, aurkeztuko dizut, zu ere solas aitzin, laguna. bai. Hemen duzu. Espaldiko izan. Ezagutzen duzu elkaria. Bai. Bueno, Kaspirek izan gara. Bale, orduan oso erresa egingo zaizue. Bueno, ikusiko dugu. Bueno, badakizue ezin den zuen erronka, zuen gauzetaz hitz egiteaz gain, zuen herriko enbaxadore onak izan behar zarete. Ni herriko enbasadora izatea erresa da, Vale? Neriko ezen bertze. Bai, zera. Bueno, ongi pasatu, Vale, eskerrik asko. Aio! Gerate. Ni Mikel naiz, itxundarra naiz. 25 urte ditut. Historialaria naiz. Euskaldun zaharra naiz. Mundu guztiekin, senide, lagunak, mundu guztiekin. Ez dut inor burutan oraintxe bertan. Ika lagunekin gehiago eta zuka, famili eta, gero egoera formaletan. Nik uste euskalki biltzekotan bakarre biltzen dutela. Bai, posible da, bizitzea euskal gutxian. Eta, zer zabiltza hemen ba? Mentxe, kafe hartzera, egizala. Zintuak ikusten, klasetik ez, aurrek urtetik? Bai, joan den iraietik. Iraietik, bai. Joan txuk, gehiago, udazkeroztik. Nik ez nuen master mailako lana presentatu, klar. Bai, demore bat duk. Bai. Zu, Iturian bat zinen, ez? Berez bai, alde batin bizitzen, bertzin, berez urte gehien Iturian bizitzen pasautzit. Eta inungo jaiz, hori, bertzia. Irunberrikoa. Irunberrikoa. Bai, asko esatute Lunbierrekoa. Iruñek ustenik, dani Iruñek uzanen du? Eso. Iruñeko kuadri ere bai? Que lagunak bai, hombre, batxillergoa Iruñan ikasi nuen, baina bueno, eso. Gutxi saltzen duk herriek, Bat, azu bai. Sikiera badakik nugu nuke? Eta zer dut euskera zu herrian? Zer nago gerratia. Nik edozineko la joan ezkero erranentzin egotekotan nungi egon nintzela, minean egia da euskara ez da lehengo ere bai. Lehengo zaharrak duten euskara ez da egungo gaztik dutena, inundik inorare. Eta kanpotik endi ere etorri da, eta nola bat ere horrek ere euskarengan izan duen eragina, baina ere euskara erabilera nagusia da. Pentsatzen dut Irunberrin ere, igual ez, zuek Irunberrin ez dut egora berdin izanen. Ez. Irunberrin egoera... Ez da berdina, ez da gutxi gore. Nik ikustut, zure kasuan ikustut, arazoa erabilera baino gehiago dela berba da erabiltzeko modua. Hori euskalkia, berezko euskalkia berra da zeo zer galdu egin dela, o aldatzen nahi dela, ez? Bai, batu beran horre egun den eragina, ikastolen bitartez, eta hor nolabait ere formaltasun puntu bat ematerakoan, azkenin denak badu bere eragina. Gure kasuan, euskara batua ikasta bakarrik geratu zaigu ikastolan. Eta ez duzu beharteko euskararik? Ez. Irunberrin euskara galdu gintzen 18. mendean. 18? Bai. Uste duzu, non dago Irunberri uste duzu? Iruñon du hortan ba? Bai, Iruñon du, eta Iruñan noiz galdu zen euskara? Galdu balda ba? Iruñan? Ez da galdu? Baietz, ba, Ez da galdu? Baietz, nola ez dela galdu Iruñan? Batua, baina mantentzen da. Baina batua hasi zenik erakusten ondoren, hombre. Irunberrin bezala, Irunberrin ikasi zuten lehenengo generazioak, orain eukiko dute 35 urte inguru. Euskaldun helduagorik ez dago, bai, badago, ni ama urdiengoa da, eta urdeindik etorri zen Irunberrira irakasle izatera, baina helduak ikasi dute aekan edo ez dago. Eta iguratxon gatik ikasi duk? Amengatik, bai. Ikastolan ikasi nuen. Irunberrin ikastola dago bakarrik. Eta erakusteko era bakarra euskara batua. Eskola oandela gutxi, ikastola oandela gutxi batu da edo? Ez da, bara 30 urte inguru. 30 urte? Bai, 30 urte inguru, 32 urte inguru, gutxi gora bera. Lehen duden eraikin zahar batean, eta, egin zen Nafarro Oineza, Irunberrin, eta zen kriston eguraldi txarra. Baina, laguntzakin, eta beste ikastolen laguntzakin, eta diru laguntzakin, genuen ikastola berri bat, eta hor gabiltza. Otxe borrokan, gurien kontrakoa da, aurre eskola bat badugu berez, bigarren hezkuntza arte, gero 10 urtetik aintzinaia DBH eta hasi behar dugunin, joan behar izaten dugu Donezte bera. Ondoko herria dela nola bat ere gure Baiarako herri nagusina. Zer duzu, Ituren bigarren hezkuntzako institutu bat egotea? Lehenbizko bada ba, txarralda. Txikia da, oso txikia da. Nahikoa. Berez hendia bada, ez da bakarrik itxuna.
Gero, aurtistik ere bai, zubitetik ere jendi baten da. Azkenin, Astemiez kontatzen, 500 lagun itundikeen. Bortzeu zubitatik, jabatxuk 1000 lagun. Eskolak ere badula bere tamaina, eta aurre biltzen da. Beten zartik ikastolara o eskolara? Eskola publikoa? Eskola publiko da berez, bai. Han ez dago, berez gure inguru, Malerrekan ez dago ikastolarik. Dena publikoa da bai. Ustut mendia, aukeratuko nukela. Denetarik, ni laguna bezala, roka. Gustoko roka. Bai, tromboia. Txaranga batean nabil eta guzti jotzen. Bai. Gehien bat novela historikoak eta hola. Hoi nabil irakurtzen... Publio Cornelius Scipionen, Africanusen bibliografia bat. Trilologia bat, azkenekoa, irakurtzen dago. Ja, bere gainbera. Mendira, noizbenkea, baina... Serio ez. Bai, noski. A ber... Zaragozara. Noiz, ez kezakit. Galdera hauek, niela unak erantzun duen. Jaimitona. Niela unak jaimitona ezagoa nik leperenak. Leperrikoak. Bueno, printzipioz ere, gure ingurure euskalduna da. Arnasgune bezala definitzen dute gure. Zugertze dutenak euskeraz, ez? Bai. Bueno, badire herri batzuk bertzik minotan duen nauk direnak, historia kontuak, batekin aliantzak, bertziki, azkenin erdarako orkutsuko gehiago izan du, minon. Itxune bezalko herriak, Zubita eta inguruko... Umeak, baina txikiak umeak... Bai. Euskaraz beti, itxian hezkuntza den euskaraz, eta bai. Ez dugu amaitzen erdandunik itxunen. Eta zuk itzaitu euskaraz nahi duzun guztiarekin? Aukera hori daukazu? Bai. Bueno, bada hoien dia, oain dela gutxi torre bizitzera, eta oainik euskara ez du nabarneratua. Baina, bueno, berez, euskara gutxen aritzen dela sai aski. Errangun nuke erdaraz hobekieta dena. Bai. Gu berez, Irunberrin bauka aukera, lagun artean, nire kuadriako gehienak ikastola joan gara, baina ondoren ez da golako iturarik eta kulturarik euskaritza egiteko. Gatzu da, ikastolan bai, eta adibidez gurasoekin bai. Baina nire kuadrian gehienak euskaldunak gara, ikastolatik pasatak, eta normalean giroa ez da euskalduna. Nik uste hori bertza arrazoi batzuk, ez bakarrik inguruko kontua, bueno, ez nuke errango dela gune konkretu bateko arazo, baizik euskalen arazo orokorrien Euskal Herri mailan. Hori bertze kontu batzu dira, ez dugu gortu sartu bat. Bai. Eta hotxe, eta atzegi gizona. Itxunen ez baita gorkuka, ez inautik guztera do... Inautik ikustera? Inautik gabe. Bai, mundiatzen diozu, ez? Bueno, mozortu nahi baduk ere bai, Ini gonbitzen dit. Ze pertsone edukazu ba? Joalduna berez, bakik nola denez, bertako aberekin, azindekin egindeko, baten da janzkeira bat, ardilarrua, oiarran lumakin, gero zaldin isatxa, beltza. Kukurutxoa, ez? Ez, txuntxurrua. Txuntxurrua, hori ez. Hori eta zanpantzarrak eta hitz hori txiki biltzen. Kukurutxo antza daukatenak. Antza, Eta ez altza jau zen herrian, holkurik? Egon zen bere garaian, egon zen pertsonai bat, berezko, herriko pertsonai bat, los horidos, ditzen zioten, baina hori galdu zen. Hori frankismoarekin eta azkenen inauteriak kendu esabatu ziren, eta ondoren ez da, baten bat behar bada jazten dela, baina galdu inda, ez da mantendu Zubietan eta Iturunen bezala. Eta ze pertsonaia zen du zertzen? Zen hori patatazagu batekin, hor buruan jarrita, eta gero mimbre ezakit, zesta bat hemen buruan jarrita. Eta zijoan makil batekin, eta piku batekin, umei jotzen. Piku lehor batekin, umei jotzen. Eta umeak erazten zuten, horido, eta zijoan jotzen. Eta herriko personai propio da edo inguruko? Bai, ez herrikoa da. Eta ez da berreskuratzeko saiakerarik egon? Egon da, baina ez da, jendeak azkenan hartzitu jantzi extravaganteak. Hombre, ez dago kultura hori itxuenen dagoen bezala. Hor mantendu da, mantendu, nik uste dut aldatu egin dela bai, ez? Baina, esentzia mantendu egin da, gutxienez. Nik antropologo bezala, hori ikurtu fikat,
Zure historiariek bai esango duzu ez zer, baina, bueno. Bai, bueno, belaunaldi guztiekin batera gauzak aldatzen dire, baina nik uste nagusina mantentzen dela kulturena. Hortan bai ezin dugula kejatu, baina bai. Eta bueno, batxu gauzak aparte gehiago ere, naturekin eta zer ikusi dutenak. Zuek aiez batxu zuzen aipatu bezala arroiak edo ez? Zuek baino gehiago, hombre. Bai, zuek zer dena berdea. Dena berdea. Talako bat ere badiuk, Ez baina azkenean behar duzu beste mota bateko paisaiak, ez? Eta zer du, ondartza aldukoa? Ondartza, ez? Baina bi bai. Agu bat, erra gainera? Zein? Ezkurra dut. Zer da hori, errekatxo txikia. Holtzka morrik. Irati, ibaia, eta alde batetik, eta Saraitzu ibaia, Salazar bestetik. Eta bueno. Ostra, hor dukena, horregonik bizitan. Hori da, biak ekartzen dira, eta badoaz, eta ditute Irunberriko arroila. Hor jendien ibaian ibiltzen dugu dan, ez? Bueno, Saraitzu ibaian bai, baina Irati ibaian gertatzen dena da, botatzen dutela itoitzetik, ura, eta jaisten da ur hotza. Eta hor sartzeko... Bai, udako temperaturiekin eta... ez? Zuen herriko erreka baino ur hotzagoa jaisten da. Bai, Bai, dago azkenean pantanoen bekaldean ura. Eta datzen dute, eta datzen da... Akuifero modu, bai? Hoi da, hotza, oso hotza datzen da. Eta baina igotzen da bat batean maia, ur maia, eta botatzen dute bat batean. Eta kontu zibili berzea. Zeti badago jendea, badago jendea sustoak edu dituela. Kanpoan bero asko baldin badago, eta zuk hartzen baldin bauzu, eta bainatzen zaude bat batean, eta ur hotzaekin, ematen zigu digestio porte bat. Baina korrontikatik eta itotzeko... Ez baina, bueno, baina kontu eduki behar da, kontu eduki behar da. Zuen errekatxoan ez daukazue arazoi, ez? Batxugu putzu, txarrizkero sobere beti igual, eta batxugu jauzik ere bai, eta baina... Mendia nahiago dut. Musika... roka igual nahiago dut entzun. Ez dut instrumenturik jotzen. Ez dut sobera maitxea irakortzea. Errugbian jokatzen dut gaur egon. Asko maite dut idaiatzea. Jaimitorenak. Eta bueno, kontazta pixko gehiago ere herri buruz. Zer malagun bizitzate gutxi gora beran? Irunberri bizitza gutxi gora bera, 1.000 biztaila. 1.000 biztaila? 1.000 bai. Inguruko handiena da edo? Ondoan Zangotza dukagu. Zangotzak eukiko ditu 5.000 inguru. 5.000? Bai, 5.000 inguru bai, eta gero ondoan dago Aibarrek adibidez eukiko ditu, ez dakit, 800 biztanle, eta Kase da, adibidez, 900 biztanle, bai. Ez dira, Zuezonaldeko herri txikiak bezala, baude Zuezonaldean, uste dute baudela herri txiki asko, bai. Baina... Guren gainera Malerrekan goainik gehiago, baina berez hori geografengatik da. Berez, inguru menditsua da, orduan baiarra txikiek dire. Orduan dago baiara batien herri bat, gero dago bertze lautadatxo bat, hor dago bertze herri bat, horregatik dire. Baina pentsatzen duzuen ingurua izango dela zabala, ez? Bai, hombre, Irunberri deitzen dute el portal del Pirineo. Da azkenean, Saraitzu eta Erronkarirako atea. Irunberritik igotzen da, igo zaitezke Erronkariko bailarara eta Saraitzuko bailarara. Baina berez, ez da menditsua zuen ingurua. Horrazten da. Bai, Irunberri esango nuke dela, oi pixka bat, muga, prepirineo. Ezkenan, Kuenka prepirinea ikan berban, dago hitz Irunberri. Ez da, Zangotza eta guzti da pixka zonalde, dago igualderago eta... Berez, bizitzeko baldintzak eta analizu klimatologikoak eta gero geografiko fisikoak eta honek izango du, ez? Bai. Zue itxurenen euria... Bai, bueno, nekazaritzan lanin eritzeko aukera ona. Niretzat hori du abantailik nagusina. Udan eta baratzik jarrizkero aukera ona dagoela. Gero produkzio guneak, gero herri inguru zabalak eta edukitzeko hor ez dago aukerarik. Ez baduzu mendiari leku jaten, ez da aukerarik. Karo, baina herri baten eta bestearen arteko tartea txikia da, ez? Bai. Horregatik, hori nizona ez da gertatzen. Zangotza dago 15 kilometrotara, Ibar 20 kilometrotara horretzen. Bai, lan eremu zabaletxo zeleko. Hoi da, Zuezonalden hori ez da gertatzen. Uste dut, ez? Ez, inundik inoren gainera, herrik dena mugetxugu, lehitza, goizuta, hoegia, eremu zabalago dire, azken finit denak menditxuk. Eta noekin ematen zete pixka bat, hor pike pixka bat? Hor egon du da Itxunderran eta Zubiterran tartin. Joaldunan kultura hori, ohitura mantendu da bai Itxunan eta bai Zubitan. Gainera, Zubiterrek dute, erraten dugu, dantza propioa, eta Itxunderrak duten beraiena.
inauterik ere dugu egun beretan. Aste batez, egun nagusia itunan astelenan, astirtin zubitan. Eta hor dago beti ez, joari jotzeko, horten ez da bede hartan, zein den pausu politiagoa, zein jotzen du nobekio, edo beti dago hor pike esan hori. Eta zertan dago ezberdintasuna, nik uste dut bastela dena... Ez, itxungok dutena da pausua, dute erregularra eta mino mantsugua. Zubitarrek erregularra dute bizigua, eta honitzen jotzen dute leisterka. Aspaldi lehenko zarrek jotzen zuten leisterka joariak. Gero nola bat ere sortu zen aldaketa bat, eta hasi zen pausuak mantso egiten. Nola bat ere zubitarrek mantentzen dute guainik pausu bizigua. Eta aurtiztarrek adibidez egin dute bi golpeman. Dute hanka jarri berrean, joari soinu bat egin dute bi. Lehenbizko punta eta gero jartzen dute hori. Egin dute pun-pun egin dute pausu, bai. Hor badago, egiten du, doktoretza bat hortan. Gara, hori da behar aldatu indela, lehen egon gara hitz egiten, azkenean aldatu egiten diela, oiturak, lehen korrika joten ziren. Eta errekaiagotan egiten zen, eta gainera, kultura aldatu da zentzu guzitan ez bakarra joari hotzen. Gure herrien badukagu, joarekin, gu ditzen diogu kalderos. Errege bezperan, atatzen gara herritik kalderoekin. Kalderoak dira, azkenean lapiko zaharrak, azkenean zarata edo soinua sartzen duten tramankulo guztiekin kaletik, hori dena soka batekin lotuta, hori lapiko zahar guztiak, lata guztiak, zartagin guztiak lotuta, eta herriari korrika buelta ematen. Oinarrian, joariaren zentzua hori da. Soinu ateratzia, pensatzen dut, arrazoi berengatik, espiritu txarrak edo lehengo sinesmen horiengatik ez alentzeko. Nik uste dut, gaina, zer irakurri dut daukatela oinarri berbera azkenean. Zetik, hane atatzen zarete errege bezperan, ez? Errege bezperan joari jotzen dugu, normalen. Eta gainera nik uste kultura joarena hortik hasi zela, otxur hori. Gero, inauterin nik uste gero datu zen, ez nago seguro, nik uste hortik hasi zen. Ni ziur nago oinarri bera daukatela. Seguro, Sinismen beratik etortzen. Arrazin bat netortan. Naiz eta irun berri egon hor punta batean eta itxuren beste puntan, bauzkagu... Hain horretir etzetek, ekarretu. Azkenan da forro txikia da ez. Txikia. Txikia eta handia aldi berean. Txikia eta handia, horrerat nu betea, ez da nitza den. Eta joten baldin bana izitxurenea, zer emango izu baskaltzeko. Zer da nona jateko. Gu barazkia tintu gaunitz. Baratzen kontungatik eta barazki gaunitz. Baina jatekotan, behitxuleta. Aretzia, zegit. Gero uso pasa, uso jatea... Txalarren, frantzin dian nola, uso hori... Izturi, puestuk eta izai bateko itxura dago denin, inguru guztian. Txalarrek du sistema propio bat, zeberez du, menditartik pasatzen den usuak, badago hartaka txiki bat, eta uso guztik horti pasatzen dire. Horo, jatzen dute hor sari bat, eta uso guztik gelitzen dire hor trabatok. Eta hori bitzen juzte bizirik. Ikusi dut, bideo bat ikusi dut. Famatu da, baina, hori gainera, ez da egin dola funtzionatzen duen ongen, nik uste da gaur makarrik herritarrei mugatua, eta gainera ez da egun hori baten aldiren doez, hori ez da egin dola, baina famatu da, Baina usuak zur asko ditu. Ze? Usuak zur asko ditu dela. Usun honarik salda. Bada sistema bat, nik ez dakit, Orduan zuk usua janta nik salda, untatu, Ja. Nahi baduk, saldo txik ez dukin barra, Karakola zala dut, karakola Txuleta. Zopak ere bai, zopak. Zopak bastan zopak. Ez, minon, hori gaizki erran eziok. Guk batxu patziu zopak. Patziu zopak ju bastan zopak zala. Minon, famaitek zopak bastan zopak. Izenak. Zerbaitik gatik edukiko fama, Den hartzente bihauntza, zen edukitxia. Hala duk. Den hartzente bihaunteko, hala da. Bada, bastakok, eta ero marrekeko, gaitzek jok aparte. Eta bain ikusiko zu baina dolo erreondo zen pelikula hauekin, liburu hauekin. Azken egun honetan zandunio gainera litzen domarna, jendez estali eziok. Gure herri gutxutxik. Jende gehiagi ez? Hoi bastanen. Eta gero bertiz, badakik parkea da, naturala, ez da egin, ongi nola da, ze kategoria duen, baina bai. Turismo asko dauka, o? Azken urteetan gotxi doaie. Landa inguruko turismo mota hau gero eta gehiago. Hostalen kontua, gero eta gehiago, bai. Adibidez, hori, zubi hontan, egon du eguneko 80 eguneko egunien betia dena. Eta autobusak etortzen kanpotik, Eta Bizkaitik eta Gipuzkotik jende honitz etortzen da honara.
bai. Orduan egongo da mugimendua, ez? Bai, egonen da, egunen zehar kanpun ikusten duk jendia bisitan, bai. Baina berez, herriko dinamikari ez dio batera eragiten. Ekin alda bizitza lasaiak. Ikusten dukena duk, ostatuetan edo mendingurutan jende gehiago, baina hortik aparte. Nire herrian bai antzeko hartatzen da, oza, behar bada jende asko dator, arroiak ikustea, o pixkat natuekin haute, baina hori, da, zuk esan dagoa bai. Baude landetxo batzuk, baude hotelo bat dagoe bai, eta horretako bai, eta ja, nahiko hien dioten da. Eta baina baude bi bodega, ardoa saltzen duten bodega, eta hori nahiko fama handia daukate zetiko da. Inguruan dauden bi bodega bakarrak, eta gaina hori herrian daude. Eta gometuko izan dugu ardoa hartzea. Bueno, gomitzen badu, nire balde, Zuek ardoa ez duzu edukiko, Ez, garai batin sagartu egiten zain, baina ja otxur hori galdu zen. Moain lesakan igual mantentzen da, sagartu egina, baina Gipuzkoarra eramen dute. Gipuzkoarra bai. Gazta, badio, gazta hona. Ardi hori ziok inguru eta etxa hori izan ikinte gazta. Atxan lehengusu bat egiten dik eta justo baindela gutxi ekartzikoen bi gazta. Bai? Manen di nahi baduk erregalo. Hombre? Bai, nahi duk. Noski bai, Amarreuro. Zer da, Idiazabal markakoa o...? Nola, itxekua, ze marka? Marka. Hoi nuena? Ona? Etxe bakotxe bere prozesu. Baina zertifikatuak eta edukiko ditu, ez? Ez jazu ipozain duko. Jozen nahi dugua. Zer uste duzu bozkigen gaztari? Ezakit. Nahi buk gazta zarra... Lehenengo suprodatu dut, eta gero nahi eman, bale? Ez gutxi fiatzen izi. Eta herriko festak zen duzkak dira, kontau, noiz dira? Besta gutxi, erran haunitz galdu dazken urpitan. Bai? Bai, tokatzen da, gainera San Fermin eta gero, Baztanderren biltzarrekin batin eta Baztanderren biltzarri hot nien dugu zioain. Artu du piso handia azken urtitan eta jendik nahiago zaten duan eta joan ikundun joan bineo. Orduan, gelditzen da herritarrentzat bakarrik. Eta, nahiko, ez dakit, ez du lehengo puntura. Ja, bueno. Bosko zure data finkoak o... Aldakor izaten da. Zeberez, santua itungua San Martin izaten da. Azaroren 15 inguruan. Minon, udan tokatzeko, intzuten zen aldatu. Eta ez da egizte santukin ipatzen duten, nio izaten da San Ferminak akitu eta hurrengo asteburun. 22an, 18, hor, inguruzten izaten da. Duk baukagu data zehatzak. Berez patroia da San Isidro, baina hori da maiatzan. Eta behar da udan tokatzeko, hartu zen San Ramon. San Ramon da abuztuen 31an. Eta egiten da urtero, 30, 31, 1, 2, 3 eta 4. 6 egun. 6 egun, eh? 6 egun. Eta jendea honitzi biltzen da eta... Aztu horretan, jartzen da hori de San Fermineros, txurista... Zuk ere bai? Bai, guke bai. Eta hori baude, ez dakit, txarangakin, goizetik, nahiko... Eta zezenak eta zerbait? Behiak. Zezenak ez. Nizartzik iti. San Isidro baldin bezala santua, kendu. Behiak. Zer duzu norbait hiltzea, o zer? Zezenekin. Saltze zezen plazi, saltze jauzule? Ez, kale nagusian jartzen duzte hor baiak, egurrezko baiak, eta 6etatik, arratzeldeko 6etatik 7 atatzen dituzte behiak. Kalean gora, kalean bera. Ordu batez, librin? Ordu terdi, bai. Sokatik lotzen juzte edo librin? Librei. Kale nagusi guztia, baina dago dena baia singulatua, etxe guztiak, eta... Bai da, estafeta kaletik askitzen baldin badituzu behiak bezala, antzekoa. Antzekoa, baina, gauzka kale zulo ezberdinak eta kale zulotan jartzen dira hori baiak. Ordu makarrik da... Bai, rekorrido itxia. Eta hori, jendeak hor egiten du... Jende egin nik ez da berran dago. Behiei kasu gutxi, zetik. Aurrak tebitzen dira gehiago? Aurrak ez. Behi handi dira, Zer matxukuk? Altu dagoak, bai. Bai, bertzekuk? Bai. Eta kristona darra egin. Gero San Ferminetan atatzen dituztenak zezenak ondoen. Baina, handiagoak, Gehiago, Bai. Kozkorrak? Bai. Eta ez duzu baina ez da nola... Bai. Gertatzen dena da, jendea, atatzen dela bietara, eta atatzen da, kote batzukin, eta arriskutsua azkenean, zetik. Azkenean ez duzu oso ondo kontrolatzen, nik behin edukin nuen susto, eta azkenekoa, zetik. Bai, kriston animaliak, harrapatzen dizu horrako animalioa, eta festak, bai.
Zuberrian zer, behiak gutxi, ez? Ez du. Esneak datzeko bakarrik. Gorriti deitzen dugu, hori aurrendeko, ez? Bai, herrira etortzen zen gorriti, baina hori aurrentzako. Hori da, pixotola, lau irri, pixot distraitu aurrek, eta fuera, aurren egunin, lau koltsoneta jarri, eta nion, ez. Ez que guk berez ere, azin da hola ardia bai, behi eta hola bai, nion. Eta gaina non ate behar dituzue behiak, oze zen. Plazan. Bueno, ja. Behin, ondela, joan den inauteta, gaina teziteken karroza batin, behi bat. Sokatik, karroza. Bai, Bota, eta, venga, jendeazten gara. Baina gorritien behi bat? Ez. Erosi zain ditzteken, do eskatu norbatxeri edo, eta, bai, utzi librin, eta venga. Ixotu mazio mateko. Eta kontatu pixkara, nola bukatu zuen masterra horrek urtean, zetik. Nik, azkenean ez nuen masterremeako lan egin, eta ez nizun gehiago ikusi. Bai, gure eskolan kontukin ibili ginen, galdeketa egin doz egin. Eta hortan, aurkezpena taldeena prestatzen, eta hortik aparte, bigarren deialdira aurkeztu nintzen, irailekura. Bai. Bai, eta bai, justo, harrapatu ziten denak, eta azkeni atxaldetan lanin, eta... Azkenean hori pixkat dela, da pixkat engainozua, irailarako utzi, eta gaina ondoen, udan... Gaina gure inguru bakik, herri honitz izan eta, aste batin emengo besta, bertzin hango, azkeni, aratonat, kabo. Eta lan pixotik edukela edo zerbait ikin baduk, ja ez du genborik. Horrez aldi batez, gero dionak, bego dio. Eta uste baldin baduzu ekainatik irai arte, gaizki. Tenori txarra duk aiz, lan egiteko. Ikarran hendegi antropologo jaiz. Nik ebai utzi nun, aurreko masterrean ebai utzi nun, iraian ez nukan denboraik egiteko, eta ekainan ez nukan denboraik egiteko, ekainan aurkeztuko, iraian aurkeztuko, eta ez dian denboraik eban, utzi nun horren urteaneko zeitik. Aurten imakoko duka, behaz? Aurten, hori da. Hor nabil, hain praktikak... Serio o joan urtin bezala? Nola joan urtin bezala. Lautek iru falta izan ta? Nola? Bai, goizero lanean nebilen, Bai, eta atxaleta lautek iru falta? Gezurra, hori gezurra da. Ni atxiroketa? Ikasgai gutxi nituen, hori zanen duk. Hombre, hori zanen duk. Aurten bukatu dut, bakizu behar den goizean 8 ordu lan ez egotea eta gero arratsaldean 4 ordu klase egotea? Bai, netzen. Baina berez... Iaia baskaldua, Baina master hori ez duke... Ez da horra, baina buru azkenia... Baina, ez dakit. Bazien adibidez... Praktikak egiteko... Hori bai. Eta gero praktikaren bigarren deialdi hortan, bigarren zati hortan, hasi bat duken prestatzen ariketak eta kontu horiek, bai, denbori beharko duk. Zer mogu zilu izinen bigarren praktiketan? Ze, Desastre. Bai? Zerga? Lehenbizin ongi, gero hartu nien unitate bat nik, bakarrik egiteko, eta gauza prestatzen da ongi egin. Gero nire TFM-aren inkesta eta sartu nikin, nerviostua, lo egiteko zetazitukin, ez? Ibak ez ergen 30 lagun niri behiri eta klase eman berra? Nerviostua. Bai? Bai. Eta gainera ez da joan eta gustatu bateko sola esaldia. Euskaraz ongi berrau, formala. Eta galdetzen txiztek bila gauza, eta zirikatzen tek, beti mugakin jokatzen tek, pazintzi mugakin, nuño jokatzen alten. Eta pazientzia dukazu? Ni zero. Aparte nioke, irakasli gehiago nuke laguna. Ingurune naturala, ez? Irunberriko eta Arbaiungo arroiekin, hor Arangoiti, mendia, bai, paraje natural politak dituela. Zer falta zaion? Behar bada pixkat jende gehiago. Ez da oso txikia, baina astean zehar nabaritzen da jende asko behar bada Iruñan ikasten du, o Iruñan daukala postua, eta asteburuan ongi, baina astean zehar. Nire harria? Aipatu dana, arroiak, Irunberriko arroiak dela ikaragarriak. Euskalduna? Ni ama adibidez. Ni oso ansioso, ni dauzkat askazalak guztitzen da. Ez dakit ez dut inoiz, adibidez bideo-jokotan jolaztu eta holakoak. Ez dakit behar bada friki izango gauza batzutan, baina ez dakit. Eta tromboia jotzen baino, ez? Bai. Txanga batean eta banda batean eta bai. Jotzen duzu egun bere esitan edo jendik deitzen duzuenik? Herriko festetan gehien bat. Jout San Ferminietan, herriko festetan, eta goaz herri-zerri jotzen.
Gehien bat udan, uda partera. Kobratzen edo... Bai, hombre, oski. Orduan lanbideo ez zala jotu zuen. Bueno, laguntza da desala. Eta ez dut Kapritxoak hartzeko. Kapritxoa, jo, ez dugu bitxatxak. Ez, kapritxoak ez. Urtean zehar hostiale dago ensaiatzen dugu, ordu eta piko, ordu terdi, abesti berriak ateatzen, eta ondoen udan, herri-zerri. Eta ez da bestin botak? Denetarik. Osea, pasakaileak, denetarik rock abestiak, paso dobleak eta guzti jotzen ikusteko. Paso dobleak, Bai. Abelio zuzan ginaiz? Bai. Eta zema zarete taldean do? Txarangan 15 bat, bai. Irunberrikoak? Irunberriko denak, bai. Eta gaina Irunberriko eskolatatik ateratakoak. Guga atletik bezala, herritik herriarentzat. Bueno, atletikena Bai. Eta zu musika guztuko duzu, ez? Bueno, haitzen dit bai egunero musika, bineon ez musika berez afizio bezala utelako bezik. Distraitzeko edo ez dakit. Hau niztan patzen dut igual korrik egin baten nio, eta patzen dut musika, eta horrekin nire pentsamentutan egoten hau. Edo kotxean atope, motibatzeko, edo besta egitekin bai, eta atope. Baina motibatzeko zer? Motibatzeko askar beteko? Motibatzeko bai. Azteneaz kotxean hor aspertu egiten dugu batik. Beharrik distraktzen pixka. Eta juerran eta nolako musika entzutu duzu ba? Dentik, bizak, egonoken egan Txilen, ikasi nien matxata dantza. Orduan, orduzkeroztik... Itxurengo batek matxata dantzaten? Bai, pixko bai. Matxata, reggaeton pixko. Reggaeton bai, Bueno, gerrin boitu pixko. Bai, ez nahi bai gertatzen zaite, eta taberna batean dago, eta reggaetonia berez, barba ez dut. Ja, lau tragokin. Baina, lau tragokin, hanka hola, pixka eta... Eta lau tragokin gainera zein portazik, gaina gorputza bakarri bat entzik. Baina, malerrekako eta bastangoak, dantzatu duzu oso aizki. Ez dakizu dantzatzen. Ez. Gaina bulkaka, erdiloka... Kobatakin, aldatetik bestea. Arroza karregatik. Baina, musika berez, ostatu batean, haitzen du, Iruñeko dozin osatu nahiko joan gauza berbera. Bai, patzen dute nola diren latino, elektrolatino. Bai, patxanga eta erregeto pixka bat ez. Bueno, euskal kantek ere bai ez, haitzen du gatibu dozin bezala, baina. Bai. Berez, kultura musikena gauza berbera duk. Gero baduk jendia, txikena guztu berexik ere bai, musika eta handik ere badire ingurun, minon, berez, kultura nik arrenik gauza beretsua haitzen dela. Eta zuzeneko musika bai guztuko duzu, ez? Bai. Kontzertutara eta jotea, bai? Bai. Gainera bandela gutxien Afarroina zen egondua. Bai. Eta hor jozten dentik, jozten erdi reggaetonetik hasita, trikidantz, gure inguruko talde bat, jotzen dituna berbenak. Badakizu abestu zuen neska bat Nierrikoa dela? Iseo. Iseo, hori ikusi nien. Iseo Irunberrikoa. Bueno, bere gurasok Irunberrikoa dira eta... Hori euskalduna dugu, neska? Bai. Ezagutze dut. Maiz aitzen dio, Iseo. Bai. Gustuko duzu? Nere guztu ez du, baina lagun batena bai. Bai. Eta hola dozun olako txikin batxu berekin edo itxien edo, patzen dik hori. Hori, motibatzeko gutxia, ez? Musiko dira. Motibatzeko ez, bai, bertze giro mota bat. Ja, joerra egiteko ez, kaina pixka degio, ez? Joerra egiteko despacito, hola. Despacito. Baina bero, zuzenean hori itzein duguna, nahi zuzenean adidez, guztoko beste musika. Horre behar duk nik uste bertze musika, horre duk musika zuzenin bertze kalidade batekoa. Aitzen du gatibu bat, eta ez du gauza bera aitzea gatibu bat, edo aitzianik zer dakit. Oaingo udako jita beteko bat. Ostatu bertze gauza bada, mozkortu ez daude, ez tegin zer, baina zuzen nina da, bertze behar duzu, bertze giru mota bat. Ordu nik uste, horiak balore gehiago dula kalidade. Zuzenean, klaro. Ez que zuk imaginatzen duzu despacito abesten duena taula gainean abesten. Nik nu bat ikusteko. Horregatik. Erranen duke alde batetik inauteriak jula, hola bere izgarri bezala, eta bertzetik mendaur, ermita dula baseliza tontorrian. Nik erranen duke jendia, gutxi bizi gara. Egun bat bakarra baldin manun, nik uste paisaiak ezagutuko nitula. Mendaurra adibidez. Bueno, ez dakit, haunitz bai, miresten ditut. Hola, bote pronto hola bat, ez dakit, zein erranen duke. Ez dut hola izenik. Bueno, neko niso naiz berez, eta azazkala jaten dut, nerviosten izenin. Haunitz, frikismo haunitz. Bideojokoak eta gauzak eta bai, denboa libren bai. Bueno, orduan, hitz egin duguna, Inauteritan, parranda, Iturenen.
Ongi? Eta berriko bestutan, Irun berrira. Hoi da, Bueno. behin aurrean korrik egiteko, Oso ongi moldatzen ari zaretela, ja. Hombre. Eta joaldunaz ikusten zaitut, primeran. Oso saltxeroa da, bera. Bai, ezta? lotxik ez du, bai. Bueno, gustora gozarete? Aitu guztu. Bai, ezta. Bueno, baina hau amaitzen ari da. Dena den, bueno, badakit oso enbasadore onak izan zarete, Bai. Oso. Eta badakit, zuen herriekin maite minduta zaudetela, erabat, baina bestearen herria aukeratuko zenukete bigarren herri bat bezala edo? Nik ez. Ez? Ez. Ui, argi eta garbi, Ez nahi sobera konbentzitxo. Nik uste dut, Ta? bakoitzak beherria daukala, ez? Azkenean... Bai, baina bigarren herria bezala, zaitik ez, bai, ni zaitik ez. Ba, oso. Bueno, dena den hemendik joan aurretik, artista bat aurkeztu nahi dizuet, eta zuek hemen oso gustora ibili zareten bitartean, bera oso lanpetuta egon da, lan, eta bakizue zertan ibili den? Ba, etor zaitezte, nirekin. Bueno, behitu, hemen dago gure artista, Peio, eta hemen zuentzat prestatu dituen opariak. Aitz politia? Bai, ez da, zuen karikaturak, dira. Mikel, Ze guapo nite gainera. ze guapo, eta dur, Bai, guapo dira, zuretzat. Bai. Ez da gai Ona fotogenikoa. zeruditzen zaizue. Aitz politia. Bai, ez da. Tatuajeekin eta guztia, Bai. Bueno, eskerrik asko Peio, oso lan divertigarriak, beti bezala, artista de la pista. Eta zuei eskerrik asko etortzeagatik. Ez da deus. Hain gustora goteagatik, bale? Gure gustora ondo era. Eskerrik asko. Hala, eskerrik asko zuri. Hurrengor arte. Vale, ba. Venga, jo. Gero arte. Agur. Agur. Zuei gaurko saioa gustatu zaizue? Badakizue, bisitatu Irunberri eta Ituren. Biek merezi duteta. Hurrengo saioan beste bi lagun bi errez berdinetakoak. Ez galdu. Zuen zain egonen naiz hemen, Xaloa telebistan, gure Euskal City saioan. Aio!